txoratzen gaude, gora handia da guretzat, hemenzuekin batera egotea. Eta pozik gaude, besteak beste, hainbat lagun ikusten ditugulako ere, Euskal Herriko txoko guztietatik etorri zeatenak. Beraz, nahi genuke, pozik gauden bezalaxe, zuek ere gaur hemen eroso, gustora sentitzea, eta usurbil zuen etxe izatea bi egunotan. Ikastaro hau antolatu da 3 alderdiren lankidetzarekin, eta hemen ditut nire ezkerre eskuin, ezkerrean Lorea Agirre, Jakineko zuzendaria, eta eskuinean Euskal Unibertsitateko zuzendari Iñaki Alegria, eta beraz, 3 alderdien lankidetzaren bitartez antolatu da ikastaroa. Zer esan lankidetza hori buruz, txoratzen gaudela. Guretzat oso tokgarri izan da, halako bidaide apartekin lan egitea, lankide serio, eta gainera sekulako ilusioa eta grina transmititzen dutenak. Beraz, oso gustora sentitu geha, oso udalarentzat oso esperientzia berazgarria izan da, eta, espero dugu emaitza hori hemendik hasi, gaurtik hasi eta biharra bitartean denok dastatzen, disfrutatzeko moduko izango dela. Nahi genuke gainera, eta hala dago, hitzarmen bat egin dugu, eta, gaurko ekimen honi segida ematea gutxienez datozen 2 urteotan. Beraz, arnaz luzeko, epe luzeko egitasmo bat jartzen dugu gaur hemen abian, eta ni ziur naiz, hiruron lankidetzarekin emaitza onak emango ditula etorkizunean ere. Lankidetza horretan, Usurbilgo udalari egokitzen zaio tokia eta azpiegitura eskaintzea. Eta aurrekoan esan nuen, gure asmoa dela ez gela soil bat eskaintzea, baizik eta alizatera herriko plaza, herria bera zuen esku jartzea, eta nahiko genuke gainera, alizan ezkero ikastaronek emango duen hau gela honetatik aparte ere antzematea herrian. Guretzat importantea da plaza irabaztea, eta beraz ikastaroaren izenburuak diren bezala, generoa, euskera, jatorria eta klasea gurutzatzen diren leku hori gaur eta bihar usurbil izatea eta hori antzematea gure herrian. Esaten da beti pentsamendua ukiezina dela, baina nik uste pentsamentuak ere behar izaten dula lurra, behar izaten du espazioa, sortu eta garatuko bada, eta ni badakit ziur naiz, ikastaro hontan, mintegi hontan, toki hori, lur hori topatuko duela pentsamentuak, eta ikastaro benetan aberasgarri izango dela denentzat. Hori da, opa dizuedana guztioi, probitxo ateratzea gaur eta bihar hemen egingo dugun lanean, eta baita ere, bide batez gogorarazi, ikastaro ezak gain izango direla ekintza osagarriak ere herrian, gaur arratsaldean batez ere, eta gonbita luzatzen dizuet ikastaroz kanpoko ekitaldietan ere parte hartzera. Beraz, nire aldetik besterik ez, Usurbilgo udalaren izenean eta usurbildarrok guztien izenean, ongi etorri guztiok, disfruta ezazue, probetxo atera jozue ikastaroari, eta ea aurrerantzean ere Usurbilen elkarrekin topatzeko aukera izaten dugu. Eskerrik asko. Jakinekin batera duela 2 urte, hasi ginen lankidetza, espaldi ibilgea eta topatu geha hainbat ikastarotan eta abar, baina modu formalean duela 2 urte hasi ginen bidea, nolabait aurten eta hemendik urte batzutara, biderkatu egin dugu, apostua, eta Usurbilgo herriari esker, udalari esker, hemen gaude, proiektu oso interesgarria eta oso polita iruditzen zaigu, eta ikusi duzuen bezala, gude ohiko udako ikastaroetan ibiltzen garela Iruñan, Baionan eta Eibarren, beste puntualki beste toki batzuetan, aurten eta hurrengo urteetan ere beste toki bat izango dugu Usurbilen.
elkarrekin da gure aurtengo leloa, baina ez aurtengoa bakarrik. Iruditzen zaigu, dauzkagun erronketarako, erronketarako dela lankidetza hori, gure Euskal Unibertsitate helburu ere bide horretan hainbat lankiderekin ari gera aurrera egin nahian, eta deia egiten dizuet, gehienok UEU ezagutzen duzue, batzuk garai Iruñako garai historikoak ere, proiektu bermeiak, interes bermeiak lankidetzarako ere zuen aldetik. Ikusten baldin baduzue urudekin zeo-ze egin dezakezuela elkarrekin, gana jotzeko, eta irekita gode proiektu batekatuak aurrera ateratzeko. Bai jakini eta bai usurbili eskerrak eman eta besterik ez. Nik Xabierrek eta Iñakik esan dutena, nik bat gehiago. Beraz, erabat ados esan duten guztiekin. Guretzat ere, plazera handi da hemen egotea, Usurbilgo udalarekin eta gurekin lankidetzan. Eta, gaurkoa hasiera puntu bada eta esperimentu bat ere bai, ikastaroaren beraren ezaugarriengatik. Beraz, egunon esan beharko dut, 5 dias, Sabayuli, Yeir, Alipunja eta Nengendef. Ongi etorri, benbedido, Jos Jaldiniz, Alimaxuska Kapaitxi, Daren Akia. Saiatu naiz, euskeraz gainera, gainontzeko hizkuntzak ere ondo ahozkatzen. Ez dudalako nahi, ongi etorri hitz hauek izan daitezen zerbait exotiko, baizik eta ondo ahozkatzen berak, hizkuntzak ez ezagutagatik, hurbiltasun eta errespetua adierazteko modu badelako. Hurbiltasun eta errespetua hizkuntza horiekiko, beraz hiztun horiekiko. Eta aldi berean hemen gauden guztiekiko. Hemen gaude, Euskara, generoa, jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekua. Une honetan, leku hau ere bada hori, ezta? Xabierrek esan duen bezala, Usurbil da plaza, eta hemen gurutzatuko gara, ukituko gara, eta ia ze txinparta ateratzen den, ze jakinduria, ze ikasten dugun, zer desikasten dugun, zenbat galderarekin gatozen, da zenbatekin goazen, eta ia, erantzunen bat edo beste ere, sumatzeko gai garen. Horrelako gauza bat, eta jakinek egin ohi dituen beste gauzak, bere aldizkariak, bere digitalizazioak, bere liburu bildumak eta guzti hori, hori egiteko gure sustengua jakina arpidedunak dira, eta beraz, lartxuki animatzen zaituztet jakinera arpidetza egitera. Izan ez da dirua, 60 euro dira urtean, eta behar bada inorentzat diru gehiagik eztan hori guretzako laguntza handia da. Esplikatuko dizuet pixka bat gaurko mekanika. Jende andana bat bildu gara, eta gure helburu nagusia izango da, eduki txukunak ematea, eztabaida ondo bideratzea, ekarpenak errespetuz eta goxo egitea, eta baita ere elkar ulertzea. Bai esaten den horretan, eta esango dugun hizkuntza horietan ere. Beraz, alde batetik itzultzaileak izango ditugu, golofetik itzuliko dutenak eta gaiegotik itzuliko dutenak euskerara zuentzat. Kitxuerazko itzulpenik ez da izango, izlaria kitxua zamango du, eta bere hitzaldi euskerara idatzia banatuko zaizue. Kitxu eta euskeraz daki norbaiten bila Euskal Herri osoa pasa dugu, erakunde guztiak, jende guztiari deitu diogu alde batetik bestera, eta deskubritu dugu 2 edo 3 omen dira, baina bat Ekuadorra itzulia dago, eta beste biak beraien lana izaten da, festaz festa eta azokaz azoka saltzen ibiltzea, eta honetan Euskal Herritik kanpo dabiltza lan horretan.
Honek guri galdera bat sortzen digu, ezta? Bueno, eta nolatan, ez da euskaldunik kitsua ikasteko gogorik ez dunik, ezta? Zergatik ez dakigu kitsuaz eta deno dakigu ingelesez. Edo kitsua hiztunak, ona etorri direnak, zenbateraino iristen dira euskararekin kontaktua izatera, are ulertzera, are ikastera, ez? Bueno, uste dute ikastaronen baitako auzietako bat hau dela. Hain zuzen, ikastaro antolatzen sortu zaiguna. Esan behar dut, ikastaro antolatzen, galdera eta ikasketa eta desikasketa asko sortu zaizkigula guri, ezta? Pentsatu gauzak modu batean eta pentsatu beharra bai, baina hori zergatik egiten dugu, ezta? Zergatik ahotsuiek, zergatik ez beste batzuk eta zer bilatzen dugu eta nun gaudegu aipatzen den genero, klase, hizkuntza jatorri horretan, ez? Hau egiten dugunean goran gaude, beran gaude, menperatzen ari gara, menperatua gara, bueno, denak daka bere sakoneko auzi bat, ezta? Eta kitsua itzultzailearena ere, sintomatikoa da. Modu guziz, elkar ulertzeko bideak egingo ditugu eta ulertuko gara. Gero egongo da baita ere xurxulatzaile talde bat, noski euskaraz ez dakiten hizlariei itzuli ahal izateko, hemen euskaraz esaten ari garen hori. Orain saioa ikusten duzuen, Maria Raimondezi, ari zaiola, ikusten duzuen bezala, ez du eragozpenik sortzen, ez dut uste inori traba egiten dionik, eta aldi berean oso sistema erabilia da, bestetik ez dugu ezer asmatu, leku askotan, xurxulatzeko teknika hau, esan behar dut gainera, feminismoaren baitan, eta Itziar Gandari hasi ikasi nion, horrek ere badula izen bat, eta da hurbiltasunezko feminismoa. Ez duzu bakarrik pertsona horri itzulpen lan bat edo ulermen lan bat bideratzen, bestelako hurbiltasun batzuk ere sortzen direlako, ezta? Segurazki kaskoan jarrita lortzen ez den hori. Beraz, jakin dezazuen, dinamika horrela izango dela, mahaira ikoko garenok saiatu beharko genuke lasai, patxadaz, hitz egiten eta pazientzia izaten, guztiok ere bai, itzulpenak egin ahal izateko, eta behar bada uneren batean itzultzaileek edo xurxulatzaileek eskatuko dute polikiago esan edo, bai? Hartu dezagun pazientzian eta dena ondo aterako.